Bere buruari munduko herrialde dezentralizatuena ditzen dien horrek berriro erakutsi du dezentralizazio hori kate motzekoa dela. Autonomia bai, baina bere arauekin eta berak nahi duen bezala interpretatuta. Oraingoan Nafarroako gobernuari egokitu zaio Espainiako gobernuaren agintekeria jasatea. Kontua da iaz 215 milioi euroko superabita izan zuela Nafarroak PP-ren gobernuarekin ekarpen ekonomikoaren inguruan lortutako itunari esker. 215 milioi horietatik 113 milioi inbertitza erabaki zuen Uxue Barkosen gobernuak laukoaren babesarekin. Nahiko plan zurra zirudien 100 milioi joango zirelako zorra txikitzera. Baina ez, lehen PP-ren gobernuak eta gero PSOE-nak ezetz esan diote Iruñeri. Ez diotela baimenik emango inbertsio horiek egiteko. Egonkortasun legeak eta gastu arauak lehentasuna ematen diotelako defizitaren kontrolari eta zorraren txikitzeari. Azkenean, tirabirea askoren ondoren, Pedro Sánchezen gobernuak 35,5 milioi inbertitzeko baimena eman dio Nafarroari. 35,7 milioi joango dira azpiegitura txikiak hobetzera eta gainerako 9,8 milioiak banda zabala lurralde osora hedatzera. Haserre azaldu dira Barkosen gobernua eta laukoa. Eta negoziazioen bidez, azkenean 113 milioiak inbertitzen saiatuko direla agindu dute. Ohi duten moduan, Madrilekin lerratu dira UPN eta PP, eta PSN-ek PSN-era egin du. Errua Nafarroako gobernuarena dela dio, gastu araua ez betetzeagatik.